Orduan, egin behar duguna da, ebatzi honek egiten duena. Guazen, ia, ubeotzen baden, zer hor ariketa bezala eskatu dezakegu partzialan. Atala ez dut egin behar. Hau da, kentzaila. Azaldu dugu, aztertu dugu, ebatzi dugu, eta honek egiten duena da, hau, kenau. Eta gitu ni UBA, esango diot, UBA, honek egiten duena da, hau, kenau. Resistentzia guztiak berdinari lako. Beraz, saiatu behar naiz, tensioiek kalkulatzen, dakigunaren arabera. Sartzen baldin baditugu hemen UB bat eta UB bi, aztertu behar dut hau. Venga, operazionalak berrelikadura negatiboa daukate. Biak, honek hemendik, beste honek hemendik. Beraz, zirkuitu labur virtuala izan behar dugu. UB bat hau, izan behar dugu hemen. UB bat. Eta UB bi hau, tensio hori izan behar dugu hemen. Orduan, kalkulatu dezakegu adibidez, hau UB bat, hau UB bi, intensitate hau kalkulatu dezakegu. Boixe da behar dudana. Intensitate hau kalkulatzen badut, gero, hemendik ezin da joan, impedantzia altua delako, hemendik etorri behar da. Erabiliko dut tensio ebazteko, eta berdina honekin. Horrengoz hasi gaitezen I hori ebazten, I hori da tensio diferentzia. UB bat, ken UB bi, zati RG. RG, guk ipinditzen dugula kanpotik. Eta orain kalkulatu behar dut adibidez, UBA. Hala, intensitate hau, hemendik izan behar dugu. Hemendik ezin delako ez sartu ez joan, bai, esan, bai. RG. RG edo G, G. Edo G, atetzen zait. Horrela xe daukazu ego harretan. RG. Intensitate hori hemendik dator, hemendik ezin delako ez sartu ez atera, hemen tensioa horrela xer hori behar da, intensitate hori ezagutzen dugunez, UBA kalkulatu ezakegu, ja, UBA izan behar da. Tensio hau, UB bat, gehi, I bider RA. UB bat, gehi, I bider RA. Berdin, UB bat, gehi, intensitate hori. Bider RA, zati RG. Hoi da UBA. Eta berdin egin behar dut UBB kalkulatzeko. Ja, intensitate hori hemendik da ator. Igarutza, norabide horrekin, tensioa horrela xeroriko zan, norabide horiekin, orduen UBB. Izan behar da, UBB, ken, horrela xerortzen bada, ken I bider RA. Berdin, UBB, ken UB bat. Intensitatea UB bat. Ken UBB, bider RA, zati RG. Bole. Eta beste hau ez dut aztertu behar, honek egiten zuena zen, hau, ken hau, UBA, ken UBB. UBO da, UBA, ken UBB, beraz, jarriko ditut gauza guztiak elkarrekin. Bai, venga, UB bat, gehi, UB bat, RA, zati RG, ken UB RA, zati RG, hau da, UBA. Eta orain, ken, hau dena, ken, UB, eta orain, hau negatibo gehi, UB bat, bider, RA, zati RG, eta hau, positibo, negatibo. Ken, UB, bider, RA, zati RG. Ja, zer daukagu hemen? Ja, UB batekoak. Bildu behar ditut UB bat. Eta daukat, bat, gehi, RA zati RG, eta RA zati RG. Bi aldiz, RA zati RG. Eta orain bildu behar ditut, minus UB bi. UB bi, da daukat. Hemen bat. Eta, bi aldiz berriz, RA zati RG. Negatiboa dira, baina hemen jarri dut negatiboa, beraz. Eta horrela ateratzen da. Hemen berriz geratu zaigu irabazpen hori berdina, beraz hau geratu ez zaigu hau. Bat, gehi bi. Bider erresistentzia hauen erlazioa, bider UB bat ken UB bi. Hau da, irterako tensioa, sarrerako tensio horien arabera.